Eguna eta ordua itxi eta minutu gutxira jakinarazi du Josu Erkoreka bozeramaileak. Alderdien maila azkenean datorren asteartean, hilaren 21 ospatuko dela, arratsaldeko 5:00 lehendakaritzan bertan. Lehendakariak berak aurreratu zuen legebiltzarrean mahai politiko honen helburua dela, egoera ekonomikoaren diagnosi partekatua egitea eta hortik abiatuta erreforma fiskalaren, iruzurraren aurkako borrokaren eta sektore publikoaren berrantolaketaren inguruan akordioak lortzea. Horrez gain, erakundeen mailan hartutako erabakiak azalduko dizkie lehendakariak alderdien ordezkariei. Erakundeen arteko mailan hartutako erabakiak zenolatan dauden, zenolako bidea hartu duten eta zenolako konpromiso mailatan dauden. Pozik azaldu da Erkoreka mahai horrek hartutako ibilbidearekin eta mahai politikoaren garapena ere erraztu dezakela dio. Hori bai, sozialisten kritikei erantzunez, orain jarrerak behar dira baita ere batzuen eta besteen gandik gauzak errazten joateko. Gobernuak eskura daukan guztia, ahalegin guztiak egingo ditu alderdi politikoen jarrera malgutarazteko eta alderdi politikoei gauzak errazteko batzar horri begira.